Kaixo, ongi etorria, zenbaki hamartarren alderaketarekin hasiko gera. Ikusiko dugu zeintzu dira handiagoak eta zeintzuk txikiagoak. Baina hortarako gogoratu behar dugu zenbaki hamartarretan zifra bakoitzaren izena zein den. Koma hemen baldin badago, daude bi zati, zati osoa eta zati hamartarra. Orduan, zati osoa, lehenengo zifra da batekoa, gero hamarrekoa, eunekoa, milakoa eta bar. Eta koma ondoren, horiek dira zati hamartarrak. Beraz, lehenengoa da hamarrena, eunena, milarena, hamar milarena, eun milarena, eta bar, eta bar. Orduan, hemen ikusten duzuen bezala, baditugu, 3,2, hiru bateko eta 2 hamarren. 14, esan nahi du, 14 baldin bada, bat hori hamarrekoa dela eta 4 bateko, eta 3 dira hamarrenak. Hemen, bitartean, 188. 8 hori zer da milarena, 3garrena. Orduan esaten bai dute, zein da handiagoa eta zein txikiagoa. Ordenatu zazu, txikinetik adibidez handienera. Orduan, konparatzeko modurik errexena da denei jartzea zati hamartar berdina. Orduan, hemen, komate gero, zifra bat dago, hemen bat, hemen 3 eta hemen 2. Nor du gehiena? Honek, ez da? Bat, 2, 3. Bat denei jarriko diegu 3. Orduan, honek bat du beste 2 jarriko dizkiogu. Honek bat du beste 2. Honek 3 ditu, honek 2 bat falta zaio. Orain, oso erresa dugu ordenatzea. Izango litzake, zein da denetan txikiena? Da, 14, hori gehiena da, 3,200, 3,188, 3,180. Txikiena, hau da, hori jarriko genuke, 3,188, hori behin handiagoa izango izateke hau, 180, jartzen dugu, 3,19, zer hori ez dugu jarriko, Urrengoa, hau izango izateke, 3,2, eta denetan handiena, 14,3. Hori, positiboekin. Gu badi badugu positiboa eta negatiboa, badakigu positiboa dela negatiboa, baina handiagoa beti. Eta zer gertatzen da negatiboak ordenatu behar ditu danean. Berdin, jarri beharko diot, denei zifra kopuru berdina hamartarrean behintzat. Horren hemen bat, 2 eta 2. Denei jarriko diet 2, horrela, 2, honek ja badu eta 2 bat. Basi gaitezen. Zein da denetan txikiena? Gogatu zaitezte, denetan txikiena da, zerotik urrutiena dagoena. Ezta? Ezkerrena dagoena. -2 da txikiagoa, -1 baina. Hemen alderantziz da, bat da txikiagoa, 2 baina. Ordan, urrutiena da, balio absoluto handiena duna. Oda, denetan, kopuru handiena duna. Zein da urrutiena? Hau da urrutiena. 5,60, -5, ezta? Horra jarriko dugu, denetan handiena. Orain, bigarren zenbakia zerotik urrutien dagoena zein da? Hau edo hau. Hau, ezta? -182. Orain, hau da, handiagoa. Hau baina txikiagoa. Zein da urrengoa? Urrengoa, bi hauetan urrutiena dagoena zerotik, hau da, -1,8. Eta hemen, hau da denetan handiena. 1,1. Orduan, positiboekin nik uste dut arazoa gutxiago izaten dugula, ze badakigu handiena dela zenbaki handiena duena, ezta? Eta hemen bitartean, kontuz negatiboekin da, zerotik urrutien dagoena, hau da, balio absolutua handiena duena, hori da, denetan txikiena. Sarre honekin, agur zaituztet. Beste bat arte, agur.